Kaixo, ni Paula naiz. Eta ni Aitana. Eta gu gara Twin Melody. Gaurkoan Foru Aldundiak prestatu duen lehiaketa bat azaldu behar dizuegu. Lehiaketa honen helburua zuen ardurak eta galderak egitea da Gipuzkoako Foru Aldundiari. Eta denon artean horrela Gipuzkoa hobeago bat eraikitzeko. Zer egin behar duzu zehazki? Ba, irudi, audio, idatziz edo bideoz honako galdera honi erantzun behar duzue. Zer arduratzen zaituzten Gipuzkoako etorkizunari buruz eta ze proposamen ematen dituzue? Hobetzeko. Baina gogoratu, lan guztiek eskuartean daukazuen gidan zehaztutako komunikazio arauak bete behar dituzte. Eta gero, emailez, Instagramez edo YouTuberen bidez bidali Foru Aldundiari. Esan dizuegun bezala, taldekan egingo duzuen lan. Eta talde bakoitzak lan bat entregatu ezake kanal bakoitzeko. Beraz, animatu zaituzte! Entregatzeko azkeneko eguna maiatzaren 17a da. Eta sari banaketa, ekainaren lehenengo astean. Etorkizuna, eraikiz gunean. Sari banaketa esan duzu, bai, sari. Bai, entzun duzuen bezala sari bat egongo da eta saria emango zaio. Kanal bakoitzeko talde irabazleari. Zein izango da saria? Bueno, ba, goi mailako gailu teknologiko bat. Beraz, animatu zaitezte. Animatu denak.